Arratsaldeon eta ongi etorriak Legorretako zelai honetara. Gaur hemen jokatuko da Euskadiko sega txapelketa eta egungo bi segalari onenak izango ditugu leian. Ola eta Gorostiza. Dena den azken orduko esusteko bat izan dugu, ze hirugarren parte hartzaile bat bildu da leiara. Erio, nolatan erabaki duzu parte hartzea? Nik bizitza zehazta itinet, eta erronka izan du, Gor entrenatzen hori haitun da, nire asmoa baita izaten duen akabatzia. Apustuak ez daude zure alde, iazko txapelduna jotzen du irabazle jente gehienak. Kabroiak, egingo itinago kontua gero. Hemen daukagu Ola eta zebuz ikusten duzu lehiakide berria? Makala, ikusi bezoik, segara ezin jaso. Oain, eurre kristuna jaso goin. Eskerrik asko. Eta orain adi denok txapelketa astera doata. Indartxu hasi da Ola eta, bai, hori doketa, baina Gorostizak ere gogotsu ekin dio. Erio berriz, oso atzera doa. Bistan da ez duela eskarmentu handirik belarra segatzen. Erne zerbait gertatzen ari baita bi lehiakiderekin. Bueno, zorionak Erio txapeldun azkenean. Dena den ez dakit tongoa izan dela esaten ari da jentea. Nik nire lan hain dinat. Ez du nire errua jendea bere burua esaintzea. Horgeiagoka garbi izan duen. Ta ojo, nire naun dopatu, Baina, hoituta nahon. Beti isati nahon erruduna. Eskerrik asko, Erio. Ea baze gertatzen den datorren hilabeteko txapelketan, Antxe ikusiko dugu elkar berriz. Ez. Asteu garantan ikusiko haut. Kolesterola zaindu berunan.